Egunero, noiz esnatu behar garen? Zer jantzi behar dugun? Zein den jarraitu beharreko bidea? Zer ikasi behar dugun? Nor musukatu behar dugun? Zer baztertu? Zer konsumitu? Zer espero? Noiz eta nola deskonektatu? Zer dagoen ongi eta zer gaizki? Zein izan behar garen erabaki nahi dute? Guk ordea, aski izan nahi dugu. Gure bidea urratxez urrats osatu. Ezarritako mugak garaitu. Debekuak desagerrarazi. Erabaki, ekibokatu, gozatu, eraiki, sortu, erori eta berriro jeiki, amestu eta hauek egiriakatu.